kudeaketara sartzen nahi, eta servizio mantenduko zikloa iniziatik, gaur arteko fiskal zondatzeko eskatzea. Nik dile egin praktikak, eta gero hanpartunik eta gero peixako kanpo izan neola, ikusiaten hemen plastiko zurtetatik revista bat direko, eta gaur arte, ja 6 urte amaz egiten dut. Zikloa, mantenduko zikloa, praktikoa da, lan mundua ateazko irikitza itula, eta hor da gatzela aukera bat, ez servizio politekniko, eta niretzako behintzat, oso importantea izan da, balio izan ditelako nire eskualden laneko aukera bat izateko, eta Kaixo, ni jo naiz. Ni Amaia. Eta nireko. Eta Oteitza Elizoan izan dudan ibilbidea kontatu nahi zuet, baina hemen itzein berrian, guazen malukura. Batxiergoa nuen, eta nuen nire burua ikusten unibertsitatean. Zenetik aprobatu bai, baina goi mailako ziklo bat aukeratu du. Aukera zuzena izan da. Baina oinarri hobea dut eta ingeniaritzako arloan sartuko nahi. Aukera parea bai izan da. Ni atzerina noa Erasmusekin praktikak egiten. Zikloak ere lotura iztu dute inguruarekin, eta ate guztia zabalduta ditugu. Bertan lanean geratzeko, atzerrira joateko eta baita unibertsitatean sartzeko ere. Anima zaitez, zure aukera izan.